Haur eta gazte literatura beharrezkoa da haurren eraikuntzarako. Album ilustratuek edo haur liburuek irudimen eta emozioen mundua zabaltzen die. Denendako balio duten liburuak dira, gehienetan obra artistikoak baitira. Euskal Herrian, haur eta gazte literatura berantarekin garatu da. Historikoki sufritu baitu hegoaldean diktaturaren gatik. Baina gaur egun erran dezakegu bizirik dagoela eta zinez aberatsa dela. Horregatik, ikusi-mikusi sortu dugu. Euskal haur eta gazte literaturari dedikatzen zaion lehen azoka. Urtero antolatuko dena Saran. Ikusi-mikusi haur liburuen besta handia da. Bertan izango baitira ikuskizunak, tailerak, idazle ilustratzaileekin topaketak, Euskal Herriko argitaletxe guztien presentzia, ninien gune berezi bat, irakurketa musikatuak, hainbat ekitaldi. Ikusi-mikusi bi egunez antolatzen da. Ostirala, eskolen eguna, eta larunbata, familien eguna. Ostiralean, eskolen egunean, Euskal Herriko lurralde guztietako eskolak, beraz ikastolak, eskola publikoak eta eskola pribatuak, hurbilduko dira Sarara. Eta haurrek eta gazteak elgarren topaketa egingo dute. Baina guk nahi genukeena da, haur bakoitzak gustukoa duen euskarazko liburu bat hautatzea eta ukaitzea eta eskuratzea. Horretarako, bono sistema bat martxan jarri dugu. Ikasle bakoitzak bono bat eskuratuko du Sararat ailegatzean. Eta bono honekin gehien maite duen liburua eramaten ahalko du etxera. Bono bakoitzak 15 euroko balorea du. Eta 1000 ikasle etorriko direnez egun hartan, bildu behar ditugu 15.000 euro. Eskain ezazue liburu bat haur bati. Batzuendako, beraien lehen euskarazko liburua izango da. Ikusi-mikusin haur bat, liburu bat.